Nafarroako gobernuak kusirik baztango jendarteak egin zuen oposizioa proiektu uni, erabaki zuela PESIS figura administratiboaren erabilera gaizto bat egitea, gure eskumenak, gure lurrei buruz ditugun eskubideen eskumenak, guri kentzeko helburu hutsarekin. Eta urteak pasatzen dire, eta Nafarroako gobernuak erantzukizun politiko horri erreparatu beharrean egin duena da deus. Urteak pasatzen dira eta hemen PESISa ez da deus ezten. Eta bitartean deitzen dakute herritarrei behin eta berriz epaitegietarat deklaratzerat, eta honek badu konponbide politiko bat. Eta da erantzukizunez jokatzea Nafarroako gobernuak eta PESISa edo UGPSA bertan behiti uztea. Gaur epaitegi honetan zigortu nahi dena ez da guk seiak egin duguna edo egin ez duguna. Gaur epaitegi honetan herri oso batek eraso bortitz baten aintzinean bere burua defenditzea eta bere erabakiaren jabe izatea zigortu nahi da. Horren aintzinean helarazi nahi dugun mezua da hemen mendez mende gure lurrak bere ganatzera eta gure hizkuntza eta kultura desagertaraztera etorri diren kolonizatzaile, inkisidore eta diktadorek lortu ez dutena, ez dutela lortuko gaur egun Nafarroako gobernuan dauden sasi demokratek edo mafioson pare jokatzen duten dirudunek. Herri honek duintasunarekin segituko duela zutik eta bizirik gu seiak erori edo ez erori, edo guri ditugun lausos kendu edo ez.